Irailaren 17 bitartean, Gernika Lumoko Kulturretxean Gernikarte 2021 erakusketa duzue. Bertan, Busturialdeko 30 artista desberdinen lanak daude ikusgai. Aurten, erakusketa kalera ere irtengo da modu digitalean, artea herritarren eskura jarriz. Iraia Ladislao, diseinatzaileak sortutako kartelean QR lotura dago eta horren bidez erakusketaren edukia ikusi ahal izango duzue zuen mugikorren bitartez. Baita, ura osatzen duten mihiseak, argazkiak eta eskulturak. Gainera, Maria Vallejo artista gernikarrak erakusketaren bertsio propioa eskainiko du erakusleioa espazioan. Gernika Lumoko tren geltokiaren ondoan. Bestalde, Gernika Lumoko merkatarien elkarteak erakusketa zabaltzen lagunduko du artista bat zara lehiaketa antolatuz. Lehiaketa honetan 12 urte arteko neskamutilek erakusketa horretako lanen interpretazioak egin ahal izango dituzte. Borja Urionak sortutako txantilloetatik abiatuta. Konekta zaitez eta gogoratu beraz, Kulturretxean ikusgai duzuela Gernikarte 2021. Bertako irudi batzuekin uzten zaituegu.